Egun on, legebiltzarrean gaude gaur oso bilera garrantzitsua dago eta Euskal Eskolaren egoera aztertzeko las tres fuerzas vivas bildu dira. Eliza, enpresa mundua eta gure lehendakaria Iñigo Urkullu jauna. Baina ontxe bertan hemen kalean kontzentrazio bat daukagu eskola publikoaren alde. Kaixo, egun on. Egun on. Kaixo, txi, aterako naiz. Bai. Zertan ari zarete? Ba, etorri gana hona salatzeko beste ikasturte bat galdu dugula segregazioaren aurkako borrokan. Izan ere, sare publikoaren eta kontzertatuaren aldeko aldea, gero eta nabarmenagoa da, eta bueno, umeak eskola desberdinetan sailkatzen jarraitzen ditugu, segun eta haien familien maila sozioekonomikoa, edo erlijioa, edo jatorria zein den. Gasteizen, esate baterako, jatorri atzerritarreko umeen %95, ikastola, bueno, ikastetxe publikoetan daude, edo hainbat ikastetxe publikoetan daude. Eta, bueno, igual larriena da hori gertatzen ari den bitartean, eta nahiz eta legeak dion oinarrizko hezkuntza beharrezkoa eta dohainik izan behar dela, ba, eskola kontzertatuek hilabeteko kuotak kobratzen jarraitzen dutela, nahiz eta finantziazio publikoa 100% jaso. Ateratzen dira gure protagonistak. Lehendakari jauna, ze ondorio ateratzen duzue bilera honetatik? Gure hezkuntza sistemaren osasuna inoiz baino hobea da. Baina hor daukagu Euskal Eskola Publikoaren aldeko plataforma segregazioa salatzen. Eta zu irakaslea izanik, sentsibilizatuta egongo zara horrekin. Los vascos y las vascas estamos muy orgullosos de nuestro sistema educativo. Eta Elizak ze iritzi du? Gu poz-pozik gabiltza, itunpeko eskola gehienak kontrolatzen ditugulako. Ebanjelizazioa aurrera doa, eta gainera diru publikoarekin. Enpresa munduaren balorazio bat, mesedez? Gu ere poz-pozik. Erkidego honetan 50% eskola kontzertatua da. Hau da, gure subkontrata. Harro gaude, eskola publikoaren ehunekoa Europako baxuena delako. Hezkuntza negozio bihurtzen ari gara. Eskerrik asko Eliza, eskerrik asko itunpeko eskolak, eskerrik asko PNV. Con esta unión no nos para ni Dios. Hemen gaude publikoaren alde! Hemen.